Gero hemen, bertan, ba, onzan, frentie, otxan duzun, intxortan, kalamunan, da, hor kosta eskine hartien, euken frentie hartute. Baina bak izur zeitzi ben, nazionalak. Nazionalak eta gorrizek esan gote, ezta? Gu gorrizek eta nazionalak. Da, nazionalak, euken hori frentie hori. Eben abantzie, zeretik. Hemen Donostia Hernanin sartu zen, da gero beste puntu hortik etu zen, ba Naparrak etu zen. Hortik, ona Kalamuara, da Elgeta ibenien zera, ba Abantzi ibenien, hortxe gehatu zen frentie. Da, egon zen frentie, ba laulatile beti nero, bostien bigulongo zen frentie hori. Da gero, ba, gube deitu gendu zen. Da. Deitu gendu zenien, ba, kirikino lan juteko, batallau kirikino, zerien Jesu bitetan zelan kuartel euken, ara juteko voluntari jo jumbizan. Dostatzen, forzoso guru bat zen duen, itxe jimi zen duen, zerak, ba, bertako kajarrakuta zetik gero deitu hartien. Bueno, gukizio nuzkero, sartu tega zepai, da, voluntari jo, Jesu bitetan juntzesan. Da, istruzio nio eta inge, bai afrenti gire izan duena gildi egun, eh? Da. Gero sartu ginen nien, ba, istruzio nio gen je, ba, pixka mani egun nien nien, jute egin zesan, lantzien kompainia bi, zerera, Elgetatik, eskerrek aldera, basalgora, haintxe egun kusan, zerin, ba, etxietan egun zan, zezinu, arrote etxietan zezinu, da, ba, zezinu bakotxak etxe bat ero zer bat euken, da, ni hor du, ba, nire mutxilo txuaz, bizarra getzen, mutxilo txuaz, zehiltzer etxe, ba, hane, zezinu izi zezinu, eta zera getzen, da, hane, frentik geldi egun, baina, tiro manek ahapai, ba, enemigo aldetik eta zeretik, baina, frentik geldi, lehen zen ona, ba, lau jo eta inguru izi txuen da.